Bigarren Mundu Gerra amaitzean, Europa berreraikitzeko ordua iritsi zen. Horretarako, konpondu beharreko lehen arazoa Alemaniarekin zer gertatuko zen erabakitzea zen. Museko mai erren bat osatuz, Truman, Churchill eta Stalin mapa batean marrazkiak egiten hasi ziren. Ekialdeko Alemaniaren mugak zehaztu zituzten lehendabizi, eta horretarako Oder-Neisse lerroa marraztu zuten. Honek, Alemania eta Poloniaren arteko muga esartzen zuen. Aldi berean, Alemania, gerraren azken borroketako mugimenduen ondorioz, bitan zatituta zegoen. Mendebaldean, Estatu Batuak, Erresuma Batua eta Frantzia aurkitzen ziren. Ekialdean aldiz, Sobietarrak 1949tik aurrera horrelaxe banatu zuten joko maila. Alemaniako Errepublika Federala, mendebaldean, eta Alemaniako Errepublika Demokratikoa, ekialdean. Ni naiz logikak alderantziz izan behar zuela pentsatzera daraman bakarra.